baitesan. Ni mugikorrik inoiz ez, internetik ez, betaurreko virtualak inoiz ez ditut jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Oraindik idatzita ez dagoenan Ministerien lege proiektu baten aurka epaile kontserbadoreen beste erasoaldi bat prestatzen ari diren bitartean, Espainiako Kongresuak gaur bozkatuko du amnistiaren lege proposamena aintzat hartzea. PPek Espainiako aberriari traizio egiteko epika baten izapidea egiteko bozketa ahoz egitea eskatu du. Gainera, Patxi Lopezi egokituko zaio amnistia legearen proposamena Kongresuan defendatzea aintzat ardezan. Testua ganberara iritsi zenean, Felix Bolaños ministroak defendatu zuen handik aste batzuetara justizia sailaren arduradun egin zuten. Hala, PSOEk aurpegi aldatu nahi izan du, legea ohiko izapideen bidez eramateko, naiz eta polemikoa izan daitekeen. PPek justu kontrakoa nahi du, eta Lopezen aurkari dialektiko Alberto Núñez Feijóo bera izango da. Gainera, oposizioko alderdi nagusiak bozketa ahoz egitea eskatu zuen, testuaren aldeko diputatu guztiek jendaurreko azalpen gehiago eman ditzaten eta ahalik eta esposizio zabalenarekin egin dadin. Maitik banan deituko dituzten, beren eserlekutik botoaren esanahia adieraz dezaten. PPek estrategia bera erabili zuen sedizio delitua ezabatzeko bozketan, beraz ez da ezustekorik espero. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da azken orduek emandako berriei heltzeko unea. Gaurkoan amnistiaren legea izpide. Kongresuko osoko bilkurak aste arte honetan hartuko du PSOEk erregistratutako legearen proposamenaren lehen eztabaida. Araua aintzat hartzarekin batera 3 ikerketa batzorde sortzea ere bozkatuko dute. PSOEk errezerekin eta Juntzekin hala adostu ondoren. Ekimen horrek kritikak eragin ditu berriz ere epaien sektore kontserbadorearen artean, haiek ordezkatu nahi dituztela esanez. Gainera, atzo El País egunkariak jakitera eman zuenez, duela 5 urtetatik iraungita dagoen botere judizialeko sektore kontserbadoreak legearekin kritikoa den bigarren txosten bat prestatzen ari da. PPek senatuan egindako eskaera bati erantzunez. Politika arloko gaiekin jarraiki, konponbiderako giltzak agirarekin bat egin dute 80 legelarik. Urtarriaren 13an Bilbon egingo den manifestaziora joateko deia egin dute eta aldarrikatu dute espetxe eredu humanitario eta justago baten alde egin behar dela. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta ixteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako biderako ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Lege arruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Aleginak egingo ditugu ate hauek lehenbailen ireki daitezen. Elkarbizitza oinarri izango duen etorkizun bat eraiki dezagun.
Esandako guztiagatik, adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Euskal Herria Bilduren mahai politikoak Pello Otxandiano Campo proposatu du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan Eusko Jaurlaritzako lehendakari gai izateko. Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak jakinarazi du Otxandianoren izena koalizioaren Donostiako egoitzan egindako agerraldi batean. Mahai politikoak aho batez onartu du proposamena Otegiren esanetan militantei emango diete hitza orain hautagaitza berresteko. Bada Otxandianoren hautagaitza iragarri berritan EAJaren Euskadi buru batzarrak alderdi barruko erakundei Eusko Legebiltzarrerako proposatutako hautagaien zerrendak bidali dizkie, denera 20 naizen Arabarako eta Gipuzkoarako eta 17 Bizkairako. Bizkaiko zerrendan ageri da Imanol Pradalez, batzarrak Eusko Jaurlaritzako lehendakari gai izateko proposatutako gizona. Gipuzkoan berriz Bakartxo Tejeria, hala batzarrak jakinarazi du, hura dela Eusko Legebiltzarreko presidente izateko nahi duen hautagaia. Azken 3 lege aldietan kargura izan duelarik Gipuzkoako zerrendan, baina badira berritasunak ere. Joseba Egibar Legebiltzarreko eledun eta Gipuzkoa buru batzarreko presidentea ez da ageri, ez aurkeztea erabaki du, alderdiko iturriak aipatuz berri agentziek esan dutenez, ordea bai ageri da Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusioia. Gauzak horrela hauteskundeen bueltako berri gehiagoren zain, Frantziako Asamblean hasi bezala bukatu da asilo eta immigrazio lege proiektuaren inguruko eztabaida. Diputatu ekologistek zentsura mozio bat aurkeztu dute eta diputatuen gehiengoak alde bozkatu du. Ezkerreko diputatuen bozez gain, errepublikanoen eta Batasun Nazionalaren bozak bildu dituzte. 270 boto izan dira zentsura mozioaren alde eta 275 kontra. Ezuztekoa eragin du gertatutakoa kala bertamera gelditu da asteotan egitekoa zuten eztabaida. Halere, Frantziako gobernuak oraindik baditu bideak legea pasarazteko.
Eta pairatzen gabiltzan bestelako arrakala bati helduz, klima larrialdia jarriko dugu orain lehen lerroan, hain justu krisi klimatikoaren inguruko COP28 biltzarraren azken eguna da gaurkoa. Bi astez bilduta egon ostean ez dira heldu erregai fosilen amaiera zehaztera udan arbeok kontatuko digu. Dubain egiten ari diren klimaren gailurraren azken eguna da gaurkoa, negoziatzen jarraitzen dute klima larrialdiaren inguruko neurriak adosteko eta lehen zirriborro publikoa argitaratu dute, baina zirriborro horrek ez du plantatzen erregai fosilak ezabatzea, baizik eta haien ekoizpena eta kontsumoa murriztea aipatzen da bertan. Helburu nagusietako bat berotze globala 1,5 gradura mugatzea da eta horretarako Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiak erregai fosilekin amaitzeko anbizio handia izan behar dugula adierazi du, azken orduetan zabaldu denez, COP28ko lehendakaritzak erregai fosilen ekoizpena eta kontsuma jaistea proposatu du 2050ean edo lehenago zero emisio garbi izateko helburua lortzeko, baina ez du erregai fosilak amaitza eta ezabatzea aipatzen. Dubaiko klimaren gailurra COP28 azken txanpan sartzen hasi da, oraindik begibistan dagoen akordiori gabe, baina desadostasun nagusi batekin. Erregai fosilekin amaitza eta nola zehaztea. Negoziazioak desblokeatzeko Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiak Arabiar Emirerri Batuetan lur hartu du astelehen honetan. Bertan bildutako ia 200 herrialdei anbizio eta malgutasun handiena eskatu die, eta blokeo taktikak eta marragorri arbitrarioak atzan uzteko eskatu die. Guterres argi eta garbi mintzatu da negoziazioen puntu garrantzitsuari buruz. Goi-bileraren arrakasta zehaztuko duen alderdi nagusia erregai fosilak pixkanaka ezabatzeko beharra adostea izango da. Gainera horrekin ez dela konformatuko berretsi du. Berotze globala 1,5 gradura mugatzarekin badatorren denbora esparru batekin egin beharko da, maila seguruarekin klima aldaketaren eragin okerrerak saihesteko. Horrek esan nahi du Europar Batasunak eta beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala, petrolioaren, gasaren eta ikatzaren amaiera egutegi argi batekin egin behar dela. Hori bai diplomatiko Portugaldarrak atea ireki dio egutegi hori gutxi gorabehera garatuta dauden herrialdetarako bereize izateari. Txinak eta hidrokarburoetan oinarritutako energia sistema duten beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala. Aitortu du ez duela esan nahi herrialde guztiek aldi berean egin behar dutenik, baina gogorarazi du erregaiak bertan behera uzteak globala izan behar duela. Erregai fosilen amaieraren afera honetan herrialdeek hainbat aukera planteatu dituzte, asmo handienetatik txikienetara. Aukera batek planteatzen du hidrokarburo guztien amaiera eskatzea, berotze globala 1,5 gradura mugatzeko, Parisko akordioaren printzipioekin. Badazken orduetan zabaldu denez, COP28ko lehendakaritzak erregai fosilen ekoizpena eta kontsumoa jaista proposatu du, 2050ean edo lehenago zero emisio garbi izateko helburua lortzeko. Baina ez du horiekin amaitza aipatzen, arintze sistemari gabeko ikatzaren kasuan izan ezik. Erregai hori azkar murrizteko eta elektrizitatea sortzeko instalazio berriak baimentzeko eskatzen da. Laburbilduz, proposamena ez da nahikoa komunitate zientifiko gehienarentzat eta ordezkaritza gehienentzat. Izan ere Europar Batasuna guztiz onartezintzat eta etxigarritza jo du lehendakaritzak proposatutako testua, hain zuzen ere bertan ez delako erregai fosilen amaiera aipatzen. Eta honekin gurera bueltan, Amilu bi lurra eta upaka izena eman dio biolurrek zestoan sortu nahi duen egitasmoari. Amilu bi baserrian eta haren lurrak modu kolektiboan erostea du abiapuntu proiektuak eta helburua horiek agroekologiatik lantzea herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Udan arbeok emango izkigu jarraian xehetasunak. Amilu bi proiektua aurrera eramateko herritarren laguntza behar dute, izan ere 390.000 euro behar dituzte Amilu bi baserria eta inguruko lurrak erosteko eta baserria bera konpontzeko. Helburutza dute elikadura burujabetza eta lurrarekin errespetuzkoak diren proiektua jarri nahi dituzte martxan Amilu bin. Formazio eta nekazarien arteko saretzea sustatuz eta nekazari berriei aukera bat emanez. Amilu bik Euskal Herrian nekazaritza iraunkorra eta herrikoia eraikitzen parte hartu nahi du. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina.
Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan. Eta datozen 10 urteetan erdi erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazaldurrek eta baserritarrak abiadura onduten galtzen egea. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan. Eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilubi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan Zestoako ira eta auzoan dagoen Amilubi baserrian eta bere lurretan ere nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilubiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango da gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilubi baserria? Amilubi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belardi naturala eta nekazaritzarako lur saiaz osatzen da. Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratza baliatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilubi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura burujabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilubin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilubik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilubin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilubin lurra taupaka! Bada antzeko ariari tirakak Gasteizko Udalak Aleko proiektua jarri du martxan. Proiektunen helburua nekazaritza, abeltzaintza zein basogintza proiektuak bultzatzea eta hauek frogatzeko aukera ematea da. Ingurumen gaietako ikastegiak Aleko ekimena jarri du martxan. Proiektu honen bitartez, lehen sektorean jardun nahi duten pertsonei bere proiektuak aurretik probatzeko aukera eskainiko zaie Gasteiz inguruko lurretan. Ekimenaren helburua tokiko nekazaritza, abeltzaintza edo basogintza bideragarria bultzatzea da, ekintzaile berriak erakarriz. Gracias a Aleko, las personas emprendedoras, denominadas testers, pueden evaluar el proyecto agrícola, ganadero o forestal y decidir si continúan la actividad o abandonan el proyecto. Los espacios test agrarios se sitúan entre la formación y la incorporación agraria profesional para reducir la complejidad y riesgo de emprender en el sector agrario. Aleko proiektuko lehendabiziko fasea 720 orduko ikastaro batean datza. Bertan, lehen sektoreko arlo ezberdinetako oinarriak erakusteaz gain, sektorearekin lotutako gai ekonomikoak ere landuko dira. Ondoren, urtebeteko mentoring programa bat eskainiko zaie euren proiektua probatu nahi dutenei. Bukatzeko, beste urtebeteko laguntza eskainiko zaie proiektu hauek erabat finkatzeko helburuarekin. Proiektuan parte hartzeko, Gasteizeko Udaleko webgunean izena eman daiteke urtarrilaren 9 arte. Eta lurraren bueltako berri gehiagorekin jarraikin nazioartera bueltan Kolonbiak eta Brasilek elkarlanean Amazonas oianean zeuden legez kanpoko hainbat urredraga suntsitu dituzte. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak ekarri du gaia gurera erne. Halaxe da indar armatuek osotara 19 suntsitu dituzte. Draga hauek iparraldeko familia deituriko talde kriminalarenak ziren eta antza hilabetean 23 kilo urre erauzten zituzten, $1,500,000 balioa zutenak. Diru hori talde honen finantzabide zen, armak edo lehergailuak erosteko. Dragak ongi ulertzeko ibaien ondotik, ibaien azpitik mineralak ateratzeko erabiltzen diren ontziak dira, ez dituzte, baina nolanahi ateratzen eta erabiltzen dituzten teknikek ondorio larriak dituzte ingurumenean.
Kolonbiako gobernuaren kalkuluen arabera, suntsitutako dragek, urrea legez kanpo erauzten zutenek, 114.000 gramo merkurio isurtzen zituzten ibaira eta 78 milioi litro ur kutsatzen zituzten hilabetero. Kolonbiak operazio hau historikotzat jo du ezinbestekoa, izan dena munduko birika babesteko. Izan ere bada gogora ekartzeko Anola Jair Bolsonarok Brasilgo presidente ohiak mehatze ilegalak legezko bihurtu nahi zituen Satrustegi. 2019an kargua hartu ondoren urrearen mehatzaritza ilegala legeztatuko zuela segurtatu zuen Bolsonarok. Berri honek motibatuta tamaina industriala zuten 100 ontzia saldu ziren Japura Amazonaseko udalerrian. Lula da Silvak Brasilen eta Gustavo Petrok Kolonbian argi adierazi dute, baina mehatzaritza ilegala gelditu nahi dutela. Mehatzaritza honek gainera arestian aipatu bezala hainbat talde armatu finantzatzen ditu ingurugiroa kutsatzeaz gainera. Arazo handiena da negozionek mugitzen duen dirutza. Legez kanpoko mehatzaritza Amazonian zehar hedatu da eta narkotrafikoarekin batera milioika dolar mugitzen dituen eskukartek bertako lurrek eta udalerri alatu dute. Utzikeria honek, ibaietako piratak, narkotrafikatzaileak eta urre mehatzariak sartzea erraztu du eta, aldi berean egoera honek indarkeria areagotu du. Bi herrialdeen, Kolonbiaren eta Brasilen arteko muga inorena ez den lurra dela adierazten dute. Eta ahaztu egiten zaigu, baina bertan Amazonasen bizi diren herriak daude, Yuripase tribua esaterako, zeinak ez duen kanpotarrekin kontakturik eduki nahi. Haientzako mehatxu bat dira. Ez bakarrik euren lurrak suntsitzen ari direlako, baizik eta kontakturik gabe egoteko eskubidea urratzen zaielako eta kontaktu honek euren osasuna arriskuan jar dezakeelako. Halako egoerek eta errealitateek sorpresa eragiten dute askorengan, batez ere Europatik edo Estatu Batuetatik, Kanadatik begiratzen direnean. Baina ez dugu ahaztu behar urrea erosi eta kontsumituko dutenak ez daudela. Kasu honetan ez Kolonbian, ez da Brasilen ere. Nazioartekoak ala ekonomia arlora salto, atzo batzartu ziren Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak, COE patronala eta Espainiako lan ministerioa lanbide arteko gutxieneko soldata igotzeko proposamena eztabaidatzeko, baina bilera adostasun barik amaitu zen. Madrilgo gobernuak 4% egoera eskaini du, baina proposamenak ez ditu sindikatuak, ez da patronala konbentzitu, txikiegia baita sindikatuentzat eta handiegia patronalarentzat aiera durreta. Gutxieneko soldata igotzeko bilera adostasun barik amaitu da. Astelehenean batzartu ziren Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak, COE patronala eta Espainiako lan ministerioa. Madrilgo gobernuak lanbide arteko gutxieneko soldataren 4% igoera eskaini du, baina proposamenak ez ditu sindikatuak eta patronala konbentzitu. 3 más 1 suman 4. Por lo tanto, la propuesta del gobierno asume la petición de la patronal. Sindikatuen proposamena 5%tik gertuago dagoela esan dute langileen ordezkariek. COE, Espainiako patronalak 3% igoera proposatu du 2024rako eta beste 3% igoera 2025rako. Hala, Diasen proposamenarekin 1.123 euroko soldata izango litzateke gutxienekoa Hego Euskal Herrian eta Espainian, 14 pagatan ordainduta. Espainian azken 12 hilabetetan, batez beste, 3,8koa izan da inflazioa, eta sindikatuek horregatik ez dute tasa hori baino igoera txikiagorik onartuko. Madrilgo gobernuaren, sindikatuen eta patronalaren arteko bigarren bilera izan da. 2022an adostu zuten igoera bat azkenekoz, eta ez dute hurrengo bilera bat egiteko datarik oraindik finkatu. Que no traemos un acuerdo sobre el salario mínimo interprofesional, tampoco un desacuerdo, y seguiremos en el proceso de negociación, aunque no tenemos fecha, os lo anticipo, para una nueva reunión que pensamos que será también en breve. Hori bai, sindikatuek azaldu dutenez, urtea amaitu baino lehen akordio bat lortzea espero dute. 2016tik 2023ra nabarmen handitu da gutxieneko soldata Hego Euskal Herrian eta Espainian. 655 euro zena, 1.080 euro baita orain.
Bestaldetik, Eusko Legebiltzarrak gaur hasi du oposizioko taldeek 2024ko aurrekontu proiektuaren aurka aurkeztutako osoko zuzenketen eztabaida. Hala ere, horietako batek ere ez du aurrera egingo gobernu autonomikoa osatzen duten alderdiek, EAJak eta PSek ganberen duten gehiengo osoak baztertu egingo baititu. Eztabaida ekitarekin aurrekontuen sendotasuna defendatu du Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak zuzenketak hauteskunde testuinguru betean kokatuta. Adierazi duenez guztiak datoz bat proiektua atzera botatzeko orduan, baina inork ez du alternatibarik ematen. Hala erantsi du ezezko ematea erreza dela aukerak proposatza baina ez zainbeste. Nafarroan berriz foru gobernuak aurrera egin du Europako laguntzekin finantzatutako hainbat proiektutan, izan ere Nafarroko gobernuak abian ditu Europar Batasunetik Next Generation berreskuratze planaren bidez jasotzea aurreikusten dituen ezoiko funtsen bi eren. Iruñan da Leire Martinez kazetaria gaia gureganatzeko prest. Atzo bertan hasi zen Zabalguneko auzokideen artean inkesta. Hemen Gurutzen parantzan eginen den parkineko obrarekin adosote dauden edo ez jakiteko. Gogora dezagun, obra honek 50 zuhaitz erraldoi baino gehiago moztuko dituela. Inkestak astebete iraunen du eta nahi duten auzokide eta komertzianteren artean eginen da. Hala ere, EH Bilduk eta Kontigo Zurekin alderdiek irregulartasunak salatu dituzte. Bertzeren artean errandute, inkesta horrek udaleko plenotik pasa beharko lukeela. Nafarroko gobernuak abian ditu Europar Batasunetik Next Generation berreskuratze planaren bidez jasotzea aintzin ikusten dituen ezoiko funtsen bi eren. Pandemiaren ondoren onartutako Europako laguntzak dira, eta ekonomiaren susperraldia sustatzea dute helburu. Energia eta ingurumen transizioan oinarritutako jardueren bidez. Erronka handia da administrazio eta kudeaketa ikuspegitik. Jarduketa guztiak 2026ko udaintzin finiturik egon behar direlako. Guztira, Nafarroako gobernuak 453 milioi euro jasoko ditu. Behin-behineko kopuru horrek gora egin dezake oraindik ere eta 134 proiektu desberdin eta kudeak eta jarduera abian jartzeko erabiliko da. Proiektu horiek guztiak izapidetze administratiboaren fasean daude jada, eta aintzin ikusitako inbertsioaren bi eren 378 milioi baimendutako gastua da. Horrek erran nahi du Jaurlaritzak abian jarri dituela kontratuen lizitazio prozesua eta diru laguntzen deialdia irekita dagoela. Orain, bertze 3 urte geratzen dira proiektua burutzeko. Bertzela, dirua itzuli beharko litzatekelako. Funts horien berritasun nagusia, hain zuzen ere, finantzaketaren jatorria da. Historian lehendabiziko aldiz Europar Batasunak zor mankomunatua erabili du estatu kideen inbertsioa eta erreformak bultzatzeko. Eta eguerdiko albistegiarekin bukatzeko berriz, kultur arloarekin lotuta, Santos Inurrieta margolaria zendu da 73 urterekin Gasteizko arte eta lanbide eskolan ikasi zuen, 1974tik 77 eta abanguardiako artean murgildu zen laster, 1970ko hamarkadan balio estetikoen eta artegintzaren berrazterketaren ikur bilakatu zen figurazio berriaren, abstrakzioaren eta informalismoaren iturrietatik edan da. 71ko apirilean Gasteizko Udalkutxako kultura aretoetan bakarkako lehen erakusketa egin zuenetik Arabako eta Euskal Herriko abanguardia gaztearen ikuspegiarekin lotuta egun zen margolaria.
Eta honekin iritsi da eguerdiko albistegiaren bukaera, laster gara bueltan albiste gehiagorekin ordu bietatik 3 ez galdu.